Bueno, asko gara. Ni gaur alkati egon izan da hemen idurrek, bai problematzuetako aginekaz, eta esan doztazkanioko momentuen, neu izetiko ona, zueri agurre eta ongitorrez emoteko. Eta, bueno, ni nahi irun ormaetxea, Bermioko zinegotzi zenai, eta, bueno, ongitorri dan hori, da eskerrik asko, Bermiora etortiarren. Eusko Alkartasunak urtero egiten dauen dei honeri, beti oso ondo erantzun dozue, eta eskerrik asko benetan. Urte honetan, egun berezi hau, bereziago da oraindik. 1997 Bermio parien matzitzakon gertatu zelako gertakizun oso garrantzitsue. 35 hildako izan ziren, Euskadiko gudako ontziek parte hartu zauien, guztietatik 10% bermiotarrak izan ziren hildakoek. Euskal Herriko historian gertatu dan itsasoko pasarterik importanteenaritako izan zen, bai historikoki, bai politikoki eta baita pertsonalki ere. Horregaitik Eusko Alkartasunak urtez urte, gogoratuten dauz gizon horrek, horril ziren gizonak. Itsasoko gudariei omenaldi bat egiten deutzagu egun honetan. Loreizkantza bategaz, bai itsasoz, eta baita Nestor Basterretxeak euren omenez egindako monolituen. Omenaldia zeitzik, benetan omenaldia egiteko da, horrek gizonak, eta euren familiak, pasatu ebien guztia gaitzik, ez da? Arrantzaliek zien, eta arrantzale izan dabe, momentu baten topaz hauien euren herrizden alde egin behar dauila, borrokatu egin behar dauila, eta dana itzitze, itsasora zun zien, borrokan. Benetan oso admirabida da benetan dano gogoratu behar dugun gauza bat. Oso gogorra izaten da batzutan, oroitzatutie batez be pertsona nagusizentzat, olako gertakizunek ez da, gerran pasa zienak eta ze gogorra izaten zen, bai hori oso garrantzitsue da. Ze gaur egungo gaztiek eta guretzako bebai oso gatza esaten da ulertutie, zer pasa zen eta zelako indarragaz da konpromisugaz pegikan egine bien areke pertsonak, eta gure oinordekuek eta gure seme-alabak be hori zakitzeko eta haren gizonan eta zuen indarrabe aurrera gutarikoek eta gure seme-alabak zakitzeko zer izan zen, honek egunek oroitzutie oso garrantzitsue da. Bueno, azkenik berba batzuk azamaitzukot, ez da? Hau garrantzizea apurbet erremarkateko da. Mikel Laboak esan eban bezala, honek berbak esan ebazan, gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira besteak. Burruka hortan izango duten zuaitz ardazka gazteak, baina hauetako sustraiak ondo errotuta izan behar duguz. Eta horregaitik da importantea gure iragana, gure memorian izatea. Eskerrik asko benetan dan hori, etortiarren da urtero, tinko, berton egotiarren, oroimen hau galdu ezeitzeko, ez da, honen gizonan borroka. Bueno, orain azkenik ezatie bakarrik, amaitzuten dugunien mitin hau edo honek berbak okingo duzenak horrengot, Alkartetxe berria inauguraten dugule gaur. Tordun dano zauzie konbidatute, Alkartetxien egoitza barrira zuten, eta han okingo dugu, aurrezku bat eta gero pintzotzu batzu zanguz. Bai gudot esan danon partez eta batez be alkatin idurren partez, eskerrik asko dan hori, bertan biarritzen zuien eta egin zuien dan hori, benetan urte guztionetan egon zarilako, zuen ilosunia guztizegaz, zuen biharrak eitzen,
Eusko Elkartasunan partezarien hoi, benetan, bizotzez, eskerrik asko. Da segidu aurrera, ze guretzat zarie, benetako izartzu bat izatile zeu jarraituteko, eta bihotzez eskerrik asko. Bueno, orain berba batzuk egingo daue Joseba Gezuragak, Batzar Nagusitako kidiek, eta gero etorriko da Pegi Urizar, Eusko Alkartasunako idazkari nagusize eta legebiltzarkidea, eta bueno, txalo bero bat Joseba izango da lehen datorrena, eta txalo bero bat. Egunon guzti jobi. Beti bada hore bat Bermiora etortia itxasgudari eguna ospatzera zuen artean, gaur, egin dugun moduan, 77. urtea gogoratu dugu, gertakizun horretaz, berba politiako eta dituzkon txikango izan, azaldu dira zentzuk eta osirian, eta gogoratu beharrekoa dana dudarik bestako hau. Lorizkintza baten jo, eta hori gomenez, pentsatu dut urtero enbirixan dela eta jakin egin dozuela egiten. Aipamen bat nahi neko egin, hau urteetan mantentzeko egin dozuen hainbat aberkideri hori mantentzeko, gero beste pertsona batzu bebai, Juan Pardo, gero fundazioa, Alkartasuna fundazioak, eta bar, baina zeuek jakin izan dozue testigua eroaten eta mantentzen jai hori, osak, horrezko Alkartasuna badaukagu garrantzi handi bat, urtero, mantendu dugulako eta horren lekuko izan garelako eta gogoratu dugu bertan gertaziren guztiak. Gaur, arrazoi bikoitza dakogu posikioteko. Alde batetik itxasgudari eguna gogoratzen dugulako, eta beste alde batetik momentu batzu barru elkartetxe barria zabalduko dugulako berton Bermion. Bermio zizan ipez, Eusko Alkartasunentzat, gure begizetako kutxuna da, ez? Alkatetza daukagu, eki dugu beste urte askotan bebai, alkate honak eta ekipo honak izan dugu zen lanean, jente hona, militante asko, orduan posi gauz benetan. Osake gaur, ospatu dugu zan Garera gaur ospatu behar duguz, zehazkanengo hilabeteetan Bermio izan bada, egunkarietako berri eta telebistako berri eta hori izan da, portada, izan da, alde batetik alde zaharreko zutea dalata, eta gero, amaibako denporaleak, portuan eta muturrean eragindako ondamenak aitik. Eta hor ikusi da, zuen kemena, Bermiotarrak idurrek apitxan dozuela, ekipo handi bateraz, berarekin, hori bai, jakin izan dozuela horreri aurreitzen. Eta orduan aurrera urten dozue. Horregatxenik, eskatzen dut txalo indartzu bat berentzako eta zuen guztiontzako erakutsi duzuen kemena aitik. Jarraitzu horrela. Idurren eta bere taldearen gestinoena, lurraldeko egoera politiko eta ekonomikoagaz ez dator bat. Ze oraintxe Bizkaian, daukaguz, 100.000 pertsona langabezizan. 27.000 langile ereetan dagoz. Daukaguz, lanigabeko pertsonen artean, 50%, erdizak ez daukie inungo prestaziorik. Pobrezi egoeran, Euskal Elkarte Autonomoan, 10-tik 4 biztanle daukaguz. Eta 2007-tik eta ona, 6.000 etxe kaleratze egon diraz. Hau da, 6 urtetan, 6.000. 6 urtero, 1.000 pertsona edo 1.000 famili kaleratuak izan dira. Eta horren aurrean, zer? Gaur Bizkaian gauz eta Bizkaiari buruztuak aten jaku esatia. PNV betiko politika jarraituz eta betiko errezetakin. Esan da moduan, azkanean, betiko maitzak. Gestino eredu hau, agortuta dago. Eta esan leke, pasaten gauzen krisi luze honetatik, ez dugula ezer ikasi. Hor dako duz, ustelkeriaz josita, hainbeste udal, Bakizio, Alonsotegi, Lemoa eta beste asko. Ez da ezer ikasi, ez dago aldaketarik. Jose Luis Bilbok ez dago hartu guk Bildutik egin dugu zen proposamenetatik bat berabez. Eta egin dugu proposamenak, murrizketa sozialak eusteko, edo zerbitzu sozialak indartzeko, edo garapen ekonomikorako, edo kalitatezko enplegurako, edo garraio publikoa indartzeko. Guzti horretarako ez gaitu onartu emendakin bat berabez. Nahiago izan dau, alderdi sozialistagaz,
eta Alderdi Popularagaz itun batein. Eta kuriosoa da, gero Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrekontuak atarateko, PNB-ek egin dabela ituna, eta itun horretan, PNB-ek sartun daben emendakinak izan dira 15 milioi garapena aurrera edateko eta enplegua sortzeko. Eta guk proposamen horrek Bizkaian sartun dugu zenok, zegaitxik ez da bezon hartu ba? Onak badira Gipuzkoako, eta onak dira, zegaitxik guk hemen plantatu zunean dugu zenen ez gaitxu zon hartu. Ba ez gaitxu zon hartu, bildurra daukielako, ez dakiz zegaitik, beste abertzaleokin batetxia. Ez gaitxuen nahi Euskal Alkartasuna eta gure inguruan eta gure aliatu estrategikoak osotzen dugun Bildu edo EH Bildu edo Amaiur edo, ez gaitxuen nahi ebakin adosten ezer ikusi. Eta pentsatzen dugu, dala, alde batetik bildurra gaitxuelako eta eroso dauzelako manejatzen Bizkaia onarte egon dira zen moduan. Aunque ja, ez da lehengo moduan. Euskal Alkartasunatik argirako dugu pertsonak dirala garrantzitsuena. Eta gaur ikusiko duzue telebistetan da komunikabideetan zelan datozen mundutik pertsona ospetsuak kumbre horretara, nazioarteko kumbre horretara edo gailur horretara, troika hori famatua, eta izango dugu gure artean Bilbon nortzuk eta krisi honetara ekarri gaitxuen arduradunerek. Horrek asko dakize makroekonomiari buruz, eta indikadoreak oberaz doazela eta patatin eta patatan esaten dabe. Parkatu gauen digresio, baina horrela da. Eta asko dakize makroekonomiari buruz, baina zer dakize benetako herritarren behar izanei buruz? Ezer gitxi, ez dakize. Bagu, kantzata gauz horreaz, eta pentsatzen dugu eredu aldatu behar dela. Eta ipini behar gara martxan egoera horreri buelta emoteko. Eta horretarako, EH Bildutik plangintza bat prestatu dugu Bizkairako. Eta deitzen da, Bizkaia larrialdi egoeratik eredu berrirantz. Eta lelope horretan, barruan, plantatzen gauzena da modelo berri baterako oinarriak. Eta gabiltzaz batzen Bizkaiko sindikatu, elkarte, merkatari, autonomoak, eta beste eragile askorekin, Foro Maritimo Basko baitabe. Eta zertarako helburu bakar bateraz, eta da, enplegua eta batez be kalitatezko enplegua ipini nahi dugulako gure ardatzean, ekimenen ardatzean. Eta amaitzeko, ze 5 minutxu bakarrik eman duztiez, amaitzeko, lagunok, eskerrak emon nahi dutzuet, Euskal Alkartasunako gizona emakume guzti hori egiten zauzela nahitik. Hon lanean jarraitu behar dugu, lasterrak beguz Europara hauteskundiak, eta bueltan datoz foru eta udal hauteskundiak. Meñaka, Sopuerta, Gernika eta Bermion, hemen dauz Gernika eta Bermioko alkateak, egun moduen, beste ere askotan, ziur nago, aleginak egingo dugu zela, Euskal Alkartasunako gizon eta emakumeak udaletan izateko. Animoak ba, aurrera egin behar dugu, eta gure aurrekoak egin egin moduan, gupe aurrera egingo dugu, eta itxasgudariak esaten den moduan, gora Euskadi! Eguardian danoi, gure konokonik 5 minutuen horrek lotu den moduan dana lotuti eukite, Horrek, esaeri arrazoi emuten ez da, ez da, si bueno, o sea, lo bueno, si breve 2 veces bueno, eta egiz esan, Josebak gaitasun hori badauko, esan bidauena denbora gutxixen esateko, bueno, ja badi urtetxo batzuk nibe omenaldi honetara etortzen abilela, eta beti esaten dut, ohore bat dala, oso gustora etortzen naiz Bermiora beti, edozein gauza dela eta deitzen bana doez, baina gaurko egunien benetan ohore bat izaten da, azkenien bere egunien gertatutako desgrazia bat, baina desgraziaren atzien egon zen konpromiso bat oroitzen gabitzelako, eta bere bizitza Euskal Herrixen alde emun zaubien pertsona batzuei omenaldi bat iken gabitzelako. Nik normala moduen eta begibizten dauen moduen gerrati ez nauen bizi, eta gerrate osteko errepresio eta kalamidadie beznitxun bizi. Baina etxien bai jaso nauen lekzio bat ero ikesi nauen
itxas gudareixak eta beste gudareixan eredu ezala jarraitu biharrekue, zeren eurek jartea bien beti Euskal Herria helburu moruan eta euren helburu pertsonalak bigarren maila baten gelditzen ziren. Eta nik uste dut politikarako ardantza nagusi xebe hoxe izan bidala. Euskal Herria izan bideu, helburu, eta gero helburu partikularrak oso legitimoak izango die, baina beti egon bidie bigarren maila baten. Eta uste dut, holaxe gabitzala, benetan helburu hori eta eredu hori segituaz. Josebakin bezala neupe tarte txiki baten idurre aipatu biot, eta idurrek eta bere lantaldiek egiten dagoen lana. Nik uste dut, udaletxien urtero eta egunero gudari areik emuntzabien eredu ez egitzen dozuela, eta, larritxasunek izenda, bai beregunien gertatu izan zutie, eta itxasuek emundako enbatan ondorioz gurtako kalte guztisek, larritxasunak, baina egoera puntual bat die, erakutsi dozue, badakitzuela larritxasun handi horrek gainditzen, baina nietzako agian zailago edan beste hau zabat, da egunorakotasunien, daukun egoera ekonomikoekin, eta konkretuki, Bermion, aurreko legalditik PNVek utitzuen erentzia pozoitu ero enbenen arekin, egunorakotasunien lan egiten, eta herri hau aurrera ateratzen. Hori da, demostra dozuena, eta horrek, ekartzen da gauza bat, PNVek urduritxasune daukela. PNV udaletxen egiten duzuen lan honak urduritxasune sortzen etzela, eta, adibide bezala, bera, enbatak sortu zinean eta Jaurlaritzako arduradunarekin, ordezkariarekin eukizen duen rifirra zeure. Eta normala da, eurek ikusten daue lanien ondo zabitzela, eta ikusten daue herritxarrek hori ikusten dauela. Ikusten daue herrixendako eta herritxarrendako lanien zabitzela, eta horrek urduritxasuna sortzen dau, zen argi dauen zuen helburu izango da holan segitzia, eta horrela segitu eskero herritxarren babesa eta bermia lortuko duzu. Zike, segiru, holan nik uste dut ondo itzen zabetzela eta. Eta, beste maila batea joan da, Josebekin jaue Bizkaiko ikuspegixan ni tokotejat, tokotejaten agaitik, beste esparru zabal baten, handiagoa, zabal baten inguruen berbaitie, eta nik uste dut momentu garrantzitsuek bizitzen gabitzela gaur egun. Horrentxe indituen deklarazioek eta azkenen gogunetan egiten gabitzenak, ikusten gara gatazkan konponbideen aurrera pausuek emuten gabitzela, a pesar de, Espainiar eta Frantziako estatuek nahi dauen gainetik. Aurreko hastien eukio nituen Bilbon bertan nazioarteko iztatzaileen batzordie, eta guretzako oso garrantzitsu ezauen gauza bat maigaine jarri zauen, eurek, helarazi uzkuen, eta da, eta den armagabetzie, desarmie iteko leleuko pausu emuntzala. Guretzako berri oso ona izan zen. Batzuek egixe da, gutxiesten alein juzien, eta erredikulezatzen alein juzien, lau armak agertzen zielako, gainera eurek ezitxustelako eruen, da berriro kajan hartu eta etakidiek erun zabilako, badakigu, pauso txikina izan zela, baina eurek, bertan, egiaztatzeiek izan zabien, oso pauso zaila izan zela. Egiteko, eta azken finien, bai Espainiar estauek eta bai Frantziar estauek, buskak ikaptura euskide pertsona horreik, eta Eurepe tartien egonda, atxilotzeko arrisku egon zen, gero da ikusi gendu moruen. Azkenien gero, Espainian erantzuna, konponbidien pausuek emun biharrien, kontrakue, trabaiteko pauso gehiago emun zituen, eta deitu zituen egiaztatzeileek audientzia nazionalera deklaratzera. Euskal Herriak, Euskal Gizartiek, erakunde eta alderdi politiko gehienak prest emun biharreko pausuek emuteko, eta honeik, beste aldera. Beste aldera, traba gero eta gehiago jartzen. Alabe, argi dauna da, tirue kulatetik urten jakola zen, eta eurek urduritxasuna sortu ebien, aukio bien, ikusi benien, nazioarte, bazaukela resonantzia puntu bat, eta lortu ebiena zen, resonantzia hori handixo behitiez, eta audientzia nazionalea deklaratzea dituzituztenien, horre pai aukizauela nazioarteko edabide guztixetan resonantzia altue, eta berriz be, nazioartien jarrezan argi, Euskal Herriak prestutasuna daukela aurrera pausuek emuteko,
nazioarteko eragile askok prestutasuna daukiela laguntzeko ikusten daudelako Euskal Herriko borondatie, eta aldiz, Espainiako estauek eta Frantzeko estauek atzera pausuka bezala, trabak iten. Eta jakin bakigu egin pausu txikin ezen zala, bai guetzako, obei ezen guetzakela, ja behingoz bukatzi ez da, dauen dana kami baten, eta baina argi dagoena da, beste batzuk ere etorriko diela, beste pausu batzuk ere etorriko diela. Ze honek ez dauko atzera bueltaik. Zerbait, demostro alizen badu Euskal Alkartasunatik azken urte honetan egiten gabitzen, demostratan gabitzen pausu honekin, baina betidanik 27 urtetan, 28 urtetan gure etxe barruen argi izan duen gauza bat da, bide politikoetatik, soilik bide politikoetatik badauela aukerie, herri honek dituen beharrak asetzeko eta herri honek dituen eskarixai aurre iteko. Eta hori Euskal Alkartasunak beti jaien jau, baina eske hori bilduko kide guztiek gaur egune badakizie, eta hori etak ere badaki. Badaki, etapa bat bukatu da, badaki ez dauela ia SRITik bide armatuen bitartez, eta badaki bide politikoen bitartez Euskal Gizartiek babestuko dauela apustu hau. Babesten dabilen moruen, eta etorkizunien geixaube babestuko dauen moruen. Bueno, pausuko muten dabitz, atzo bertan, Baionan, kontaktu taldiek sortutako Baionako bake foruen beste bilera bat egon zan, eta aieteko bake konferentziaren sustatzaile partaien nagusitzen izan zen Jonathan Powellek ere esan dau, berriro be, komenigarri izan beltzakela, aieteko beste bilera bat sustatzie. Badabitz, pausuek emuten, eta Espainiako gobernuen borondatiren kontra pausuek emungo die, ze herri honek benetan biedau, egoera normalizatu bat, eta herri honek benetan biedau, gure esfortzuek Euskal Herriko askatasuna alde jartzie, eta horretarako gatazka sortu dituen ondorisuek gainituen bidie. Baina hori badaki, Espainiako gobernuek badaki, aieteko bide horrexen bertan, azkenengo puntuen, azken aurrekuen agertzen dela, horrelako kasuetan komenigarria dela baite eragile politiko desberdinen mai berten inguruen eseri eta akordiotora jau daitezela, ea nun dauen arazuen klabien, nun dauen oinarrixe, ze arazo politiko dauen, eta Espainiako gobernuek ez da gure hori sortu daiten. Espainiako gobernu nahi xeu dau, arazue usteldu daiten ondorizuen atalien. Egon daitezan, presuek 100.000 kilometrota. Egon daitezan, ondion, atxilotuek, esanez etakide diesela, gaztiek izen arren, eta eragile politiko izen arren. Nahi xeu daue horretan tematu, jakin badakizielako hori gainditzen da nien, Kataluniako eredue hemen ere martxan jarri leikela. Eta Kataluniari batute, 2014 oso urte garrantzitsue da Katalunian da bai Eskozian. Euren etorkizuna erabakitzeko aukeri eukiko dabilako, behintzat eurren etorkizunei buruz konsultatzeko aukeri eukiko dabilako. Gu zoritxarrez ez gare egoera berdinien. Guk igual ikesten gabitz. 2003an Euskal Alkartasuna moruen jaurlaritzan egon gintzenien Ibarretxeekin adostu gendun bide bat, eta bide horrek, bide instituzionala izan zen. Nik uste dut bide arrezgau bat izan zela, bide potente bat izan zen, baina onartu bidena da instituziotatik bideotoko bide horrek ia trabak izan zituenien, hau da, materiak izan zauenien ez da aurrera iteko aukerarik, nik uste dut herri mugimendue falta mota gendule. Herri mugimendue eta Katalunian bizitzen dan giro hori falta mota gendule. Eta nik uste dut hortxe daukula ikasteko. Kataluniak erakusten duzku, gizarti egon behar dela horrelako mugimenduen burujabetza prozesu baten atzien. Eta Euskal Herrixen be horin bieu. Eragile politiko egarezen egin bertigoi barik hori sustatu bieu, eta bultzatu bieu. Hor dauko, gure esku dago ekimena, ekainak sortzirako, gizakate bat nahi dagoela lotu, Durangotik Iruñan arte. Eta inungo bertigoi barik guritukote jaku hori ere babestie. Abertzale garen egin hori babestie. Eragile politiko egare, eta eragile politiko bezala, etorriko jaku baitea gure papela jokatzie, jokatuko uleko. Azken finean, herresiak eskatzen dagoena, erakundetara eruen, eta lege bihurtzie hori izango da alderdi politikoen lana. Eta orduan, inungo komplejoi barik,
herrixak ikendo den mugimendue babestuen bieu. Kontutan izanik gainea, eta nik uste dut hemen etxien gazela lagun artien da argi itzen genkela, PNV ez daukela gaur egun, sekula euki badau, gaur egun ez daukela inungo borondaterik burujabetza bidien mugimendu serixoik iteko. Hor dau, Gasteizko Legebiltzarrien estatus berrixaren ponentzia. Eta hori da, eurek esaten duna, 2015ko estatus berri bat eguiku. Baina ponentzia hori sortzeko akordioe Alderdi Sozialistakin. Ponentzia hori sortzeko, justo, Euskal Herriko autodeterminazio eskubidie onartzen ez dauen alderdisekin lotu dau. Eta kontuatu gaitezen, orantxa, azte betero, azte pare bat, dala Alderdi Sozialistak eta Popularrak Madrilen emun nintzen auzitegi konstituzionalai gaitasun berri bat. Hau da, izango balitz, estatutuetan arriskutzu izan daiteken edozein aldaketa, gobernuek eskatu barik auzitegi konstituzionala ja blokeo leike aldaketa hori. Eta arriskutzue da beti, euren ikuspuntutik, edozein nazinoi, edozein herrik, bere eskubidie, o bere erabakitzeko eskubidie jorratzea. Hori inau Partido Sozialistak Popularrakin. Eta horreikin lotu dau estatusaren ponentziarako asixerie ero sorrerie Eusko Alderdi Jeltzaleak. Nik uste dut argi daukune da Eusko Alderdi Jeltzalea PNV mugituko modu bakarra izango dela errexe mugitzie. Katalunian demostratzen da bine moduen. Eta beraz, gurituko joaku arlo politikuen bai, baina abertzale gisa, hiritar soil gisa, baina horrelako prozesuetan parte hartu eta bultzatzen. Ikusten gabiz gainera, Katalunia hitz egiten nabil, baina ikusten gabiz Nafarroen zelan da bilan aldaketia muten. Nafarroko egoeria soziala, hemengo baino askoek krespaue da, egixe da, lotzagarrixe dela bertan gertatzen dena, ikusten dalako, azkeneko hori urtetan, UPN-en erregimena, PSN-ek babestutakoa eta sendotutakoa nola da bilen jokatzen, eta Nafarroan benetan emuten dabil giro bat nun aldaketa politiko sakona emungo da. Segurazki, eta zoritxarrez, ez da emungo aldaketa hori aurtengo maiatzako 25-erako. Segurazki eta zoritxarrez egin dut, zen eta PSN-ek berriro be, Madrilen Ferrazek esaten dauena kasu ingo dau, eta zentzura mozioa aurkeztu biharrien beste alde batera behituko dau. Baina nik uste dut guk ez dutzola horrei bilurrek auki bihar, baizik eta jakin denbori guralde dauela, edozein kalkulo, hauteskunde kalkulo itzen zanean Nafarroen PSN ardixen agertzen zen beti, eta hori izan zorigo aiztuoko errealidade bat, zen eta bagenek isen PSN-ek azkenien UPN babestuko hauela, ero bere politiken ondorioz UPN babestu agertuko zala. Bueno, argi daukaguna da, PSN-ek orain espadu zentzura mozioa aurkezten, urte bete barru PSN ja ez dala agertuko ekuazio horretan. Ero ekuazio horretan ez dalango zentralidadien. Azken enkuestak emuten ziren, bigarren puntotik laugarnera edo bosgarrenera jaizten zala. Hemetik eta urtebetea, hauteskunde egiteko beste urtebete etxenbie bada Nafarroen, PSN fotografixatik kanpo egingo da, eta posible egingo da Nafarroan hain beharrezko den aldaketa emutie. Eta bueno, horretaz nik uste dut ere zoriondu beharrekuek gazela. Eta bukatzeko ja ni 5 minutu mundu ustia, baina ni Joseba baino formaltasun gutxio duket. Josebak besan dago ez da hauteskunde urtien gare, Europako hauteskunde tokote jakuz aurten, eta horre goti tokote jaku zalantzaiparik. Europai buruz berbaiten den bakotxean asko bezaten dago da, Europa urruti dago, Europa urrin dago. Europak eta gurekin ez doko inungo erlaziorik, ezer gutxi dauko anguekin ikusteik, ez da? Baina nik uste dut, zerbaitik erakutsi badigu Europan erabakitzen denak hemen eragin handixea dukena da azkeneko krisaldi honek. Josebak epini du, eredu, adibide megainen, bizer troika dator Bilbora. Europa modo bat, Europa eredu bat, marketen daudenak, Europarrik gabe, eraikitzen nahi dauena,
Europako jentien gainetik, eraikitzi dagoen nahi dagoena, Joseba kondo esan dagoen moruen, egoera honetan gare, politika horreik martxan jarri zielako, beregunien, eta politika horrei politika horrei segirutzielako gobernu ezberdinak. Eta horrei xeretik gabiz sufriruten gabitzen egoeri. Bilbora datoz, ezta? Espainiako berrindartzi aldarrikatzea Bilbora datoz, eta Europan ze kultura ekonomiko martxan jarri berdan, eta Euskal Herrixen bezu kultura politiko martxan jarri berdan guri azaltzea, horrexitara datoz. Eta nik uste dut, erreakzio fuertiek ongo diela. Erreakzio fuertiek, ze azkenien guretzako eredu estie. Ezin leike izen, Europa, eta horren bestez Euskal Herrixe, eurek esaten dagoen moruen eraikitzie, eta eraikiko Euskal Herri bat, baina Euskal Herritarrak kunetan itxitxe. Albuetan itxitxe. Eta hori ez da gure eredue. Ez da sekule izen, eta ez da izango sekule etorkizunin ere gure eredue. Eta, hor, zoritxarrez beste kezka bat, ze ikusten gabitzen da PNV eta Jaurlaritza, menpekotasun papel baten. Ikusten gabitz, bere egunien igual oso burdu izango da, baina pelikula bat zagoen oso zaharra eta ezagun ez da, Bienvenido Mr. Marshall, balako xeline baten. Atzerreti datoz, FMI-tik, Troika-tik datoz, eta torreko di, randebu itxera. Randebu nahi zen, Urkullu bera randebu ingotzen. Ingotzen da, ongi etorri harri honetara, baina eurendako gu oso erretxiki bagara, eta ez dau inungo garrantzirik hemen ze gertatzen dan. Guk frenten betza horrei. Ezin ginke onartu eredu hori izan daitela, eta eredu herritarren kontra doien eredu bat izan daitela. Nik uste dut, adibiti eredu eurek emunduzkula. Oindale du eta mazazpi urte emunduzkuen eurek, zelan, eta bukatzen dut, herrixe jarri bidalen hau, eta bakotxean beharrak jarri bideak beru hau. Baina herrixe, herritarrekin. Hola xin ezen bida, eta animeta zaituet danok, oinarteko bidien segitzera, eta bidie luzi izango da, malkartzu ebaite, baina Euskal Herri honek asko duko esateko, eta bermio oso garrantzitsua da lan horretan. Eskerrik asko, eta gora Euskadi eskatu da!